Amorototik Markinako piszinara etorri gara. Igerik eta ikastaroa egingo dugu. Sarreratik banaka pasatu behar gara. Bainu jantzia soinean dugunez, erropak erantzi eta prest gaude. Piszinan sartu baino lehen txiza egitea komeni da. Dutxatzea ezinbestekoa da uretan sartu aurretik. Aurten Igor eta Alain izan ditu irakasleak. Irakasleen aginduak entzun ondoren sartu gara piszinara. Gero eta hobeto moldatzen gara uretan. Ariketa desberdin asko egiten ditugu. Amaitu ondoren kloroa gorputzetik kendu beharra dago. Ez erraztu gabe berriro erropa jantzi. Ilea lehortu ahalik eta eskarra. Eta prest gaude eskolara bueltatzeko. Hau osamena!